Andoni, gaurkoan nahiko partidu luzea izan da zuena, bi aldiz luzapena, ondoren penaltiak, azaldi guzu nolako partidu izan da zuentzat? Partidu gorra, gaizki hasi gara, baina gero partidun sartu da, eta uste denun, jokun asko zer etxago iraziko zuela, baina ez taula izan da, azkenen markadore buelta ematea lortu dugu, eta gero doble penalti bat sartu dugu, oportunidade geukiteu, baina ez diteu sartu eta penaltan betikoa, gero zeinek irabazteu. Irabazteko puntuan egon zarete lehenengo luzapen horretan, 2 eta 1 gaiendu zarete markagailuan, baina azken segundotan bikoa sartzea lortu dute, nola sentitzen da bat momentu horretan? Gaizki, desilusionatuta, baina gure buelta eman behar zaio eta segi eta gero penaltitan altzana eta hor ezin ez dugun ditu. Eta gaur ez lortu irabaztea, garepena kanpotarrek eraman, oso denboraldi borobila egin duzue, ligako txapeldunera izan zarete. Bai, ez genuen espero hasieratiken hola ibiltzea, da azkenen hiru jornada falta nola isin iristen hasi ginen, da azkenen irazin genuen, da hau viaje luzea egin du eta gorra, esan digu eta hola, baina azkenen kalia handiko pertsona dira eta orduan irazin dugu. Garepena eskuan izan duzue, baina azkenean biko berdinketarekin geratu behar izan duzue, penaltietan beraiek izan dira garaie, nola sentitzen zarete? Bueno, nahiko gaizki, uste genuen hasieran asko batiko irabaziko zuela, baina partida horreuki deu, da penalti bateatik galtzea, ez dakit, pena ematik gu. Baina, ondo jolastu du, urte osoko lana da, horrekin galtzea. Usi dugu hainbat taldekidek arazoak izan dituztela hankekin, muskurekin, zer gertatzen da? Nahiko kanbio gutxikin egon geha, beraz, minutu asko jolastu dite, oso intensok, bai asko induek horri, fresko gokatatze zian, orduan, desbaste fisiko horregatik, fallo muskularrak. Ez eta gaur, etxean azkeneko partidu honetan, ezin garepena bertan utzi, zuek irabazi duzu liga, zuek izan zarete garaiak, nolako balorazio egiten duzu denboraldiari? Balorazio nahi dut, hasieran ez genuen uste ez da hemen ongo gineanik, finala primerako ekipo baten filiala irabazi genien beraien etxen, oso pozik.